Kerman zergetako inspektoreak itzordua eman dio Ramuntxori. Ramuntxo bulegoan sartu da eta ikusi du Kermanek sekulako karpeta duela haren izenarekin. Ramuntxo hasita launako kopla hundian. Hasi baino lehenago, zinez ahituta nago. Gaur karpeta horrek du ene diruak, baino pizu gehiago. Baino pizu gehiago. Argian goizero piztean, ta gauetan ez istean, gauza bat da bat ez pagatzean, bestea burla egitean, bestea burla egitean. Ez naiz trufari zurekin, gainera gogo honezkin, hainbeste gauza dazkitzu beraz, zer nahi zinuke jakin, zer nahi zinuke jakin. Esan nahi dut goxo, lantzaila daukagu oso, hemen denbora emango dugu, eta jartzaitez eroso, eta jartzaitez eroso. Pasatzeko ordu batzuk, nik urxorta bat nahi dut. Emazu otoi ta ez kexatu, gero pagatuko dauzut. Gero pagatuko dauzut. Nire bezero maitean, hartzazu lasai tartean, zure burutik ateratzen da, ta elektrizitatean, ta elektrizitatean. Karpeta hori ongi zaindu, ni naiz debutazu saindu. Barkatu orain joan behar nuke, parkina ez dut ordaindu. Parkina ez dut ordaindu. Zergak hemen eta hango, ateruntz luzatu zango, ni ere fite joango nintzake, zure